Nire asmoa ondorengo 40 edo 30 minutuetan ikusiko dugu. Bada, Rafak esan duen moduan, Elkanoren garaiari genero ikuspegitik begiratzea. Bai? Euskal kostaldea, zelakoa zen, ni saiatuko naiz, hainbat galdera erantzuten ere, Beñatek egin duen bezala, nireak oso desberdinak diren arren, eta, planteatzen dudana, bada, Elkanok atzean uzten zuen Euskal Herri horretan bizi ziren emakumeak nola bizi ziren, zer egiten zuten, eta zelakoak ziren. Eta baita ere, zer ekarpen egin zioten emakume horiek itsasgintzaren garapenari. Bai, horiek dira erantzuten saiatuko naizen galderak. Orduan, hitzaldi antolatu dut 3 bloke tematikoetan, hasiko naiz lehenengo azaltzen Euskal emakumeak aro modernoaren hasieran eta erdi aro amaieran alor juridikoan aritzeko zituzten gaitasunak eta mugak, gero hitz egingo dut garai horretan existitzen zen feminitatu eredu idealaz, eta 3. atalean saiatuko naiz sintetizatzen apur bat emakumeek egiten zuten ekarpena lan munduan. Batez ere arreta jarrita, itsasgintza eta portugintzaren alorrean. Orduan, hori da apur bat nire asmoa. Noski, zehetasunekin sartu baino lehen, nahiko nuke esan, emakumen historia badela korronte historiografiko bat 70garren, 80garren hamarkadan garatzen hasten dena, eta Euskal Herrira ere heltzen dena, eta, produzio zientifiko nabariko arloa izan da bereziki azken hamarkadan, ezin dugu loraldi batez hitz egin, baina, badaude monografia mamitsu eta gai aldetik oso anitzak publikatuak, eta, horiek izango dira apur bat nire hitzaldiaren oinarria, eta, saiatu naiz diapositiba honetan islatzen apur bat nola egin diren ikerketa guzti horiek eman diguten ezagutza izan den apur bat emakumeak erdi aroan ere oso anitzak izan zirela eta Euskal Herrian eta Euskal Kostan aurkezten zituztela oso perfil anitzak, ez? Zeuden emakume nekazariak, zeuden hirietako gremioen mundu horretan lan egiten zutenak, zeuden andre feudalak, ditugu ere Nafarroan erreginak. Orduan, hitzaldian zehar saiatuko naiz beti erabiltzen emakumeak terminoa pluralean, aniztasun hori islatzeko. Eta hau esan da, sarreratzonen ostetik, hasiko naiz, lehen aipatu dizuedan 3 atal hoietako lehenengoarekin. Emakumeak arlo juridikoan jarduteko zituzten mugak eta zituzten ahalmenak azaltzen saiatuko naiz. Claro, nik zergatik esaten dut emakumeak erdi aroan mugak zituztela. Hain zuzen ere horrela zelako. Emakumeek eta gizonek erdi aroanen amaieran ez zituzten alor publikoan aritzeko eskubide berdinak. Emakumeek ezin zuten gaur egun bezala askeki jardun kontratu bat egiterako orduan edo epaiketa batetara joaterako orduan. Existitzen ziren orokorrak ziren 2 muga. Alde batetik, lehenengoak emakume eskonduen zuen eragina bakarrik, eta edozein tramite legal edo ekonomiko burutzerako orduan senarraren baimena lortu beharra zen. La licencia marital bezala ezagutzen dena. Orduan, ondasunak saltzeko edo hori epaile baten aurrean salaketa bat jartzeko, emakume eskonduak zirenak behar zuten haien senarraren oniritzia. Eta gero, existitzen zen, hontaz gain, 2. muga orokor bat, eta hau emakume guztiengan zuen eragina, eta Roma klasikotik zetorren imbecilitas sexus, ulertzen da, ez da, latina da, pero se entiende perfectamente. Imbecilitas sexus delako ideiaren eraginez sortutako hainbat oztopo zeuden,
Karo, imbecilitas sexus, ideia horren atzean dagoena da, nolabait emakumeon gaitasun intelektuala zalantzan jartzen dela, ezta? Eta legalki honek ondorioak ditu. Ze ondorio, adibidez? Bueno, karo, Erromatik Erdi Arora heltzen denean ideia hau, berreskuratzen denean zuzenbide erromatarra, ez da heltzen tal cual. Vale, aldaerak ditu. Orduan, Erdi Aroan izango du inpaktoa, baina, bueno, ez da izango Erroma klasikoan zuen bezain inpakto gogorra. Orduan, ze gertatuko da Euskal Lurretan eta Mendebaldeko Europa osoan. Alde batetik, emakumeak ez dira kargu publikoak aritzeko onartuak izango, salbuespen batekin. Lurraldeko, erreginak eta andre feudalak. Struktura feudaletan lehenesten zelako familiaren barruan mantentzea poterea, eta horrek ahalbidetzen zuen hori zen salbuespen bakarra emakumeak hartzeko, senarra hiltzen zenean edo seme-alabak txikiak zirenean, senyorio baten gobernua. Bestela ez zuten kargu politikorik hartzen. Beste alde batetik, beste oztopo bat imbecilita sexus horretatik eratorri izena, bada, alarguntzen zirenean, ez zutela haien seme-alaben kustodia patria potestas zuzenean jasotzen. Emakumeek egin behar zutena zen tokiko alkatearen aurrera joan eta formaldu haien seme-alaben gaineko tutoretza. Eta alkateak eman behar zuen, hori oniritzia, ikusi behar zuen, baloratu behar zuen, ia gai ziren, seme-alaba horien ondasunak kudeatzeko, eta berme hori behar zuen. Eta hau ezen gizonen kasuan gertatzen, gizon bat alarguntzen zenean, berez jasotzen zuen seme-alaben gaineko tutoretza hori, eta listo. Orduan, bueno, bazeuden muga batzuk. Emakumen jardunerako arlo publiko edo juridiko honetan, bale? Eta hontaz gain, la marital corrección. Erdi Aroa amaieran, iturriek usten digute ikusten nola onartu egiten zen senarrak bere emaztea ez zuenean portaera egoki bat zigor fisiko edo psikologikoekin apur bat gidatzea hori onartu egiten zen. Ziren tratu txarrak eta badago, honen inguruko artikulo interesgarri bat dauka Zaragozako Unibertsitateko irakaslea den Maria del Carmen García Herrero, ez ziren tratu txarrak, hau da, ez ziren egunerokotasunean errepikatzen ziren zentzurik gabeko jipoiak, bazeukan nolabait gidatzeko zentzua. Emaztea gidatzeko zentzua. Non dago hor muga, gaur egun ez da ulergarria, baina Erdi Aroan antza, bai. Eta, karo, irudi lezakez, kontatu dudan guzti honen artean, emakumeak Erdi Aroan Euskal Herrian bizi zirela iluntasun mundu batean eta menpekotasun egoera batean, baina, hau ez da horrela, bale? Gauza bat da, legeek esaten zutena eta legeek aurrikusten zutena, eta beste gauza bat da eguneroko praktiketan emakumeek zer egiten zuten, eta iturrietan ikusten dugu haien jarduna izugarri zabaltzen zela. Egiten zituzten gauza asko. Alde batetik, arruntena zen, lehen esan baldin badut ere, senarraren baimena behar zutela hainbat gauza egiteko, arruntean ikusten duguna iturrietan da, senarre emazteak ezkonbizitzan zehar kudeatzen zuten etxea eta ondasunak eta erabakiak biok batera. Seme-alabak ezkondu behar zituztenean, garai honetan ezkontzak egiten zilako kontzertatu, egiten zuten bion artean adostu. Eta hori ikusten da garai horretako dokumentazioan oso argi, beti sinatzen dutelako erentziaren transmisioa, ezkontza kontratuak, salerosketak, guztia, gehienetan
senarra eta emaztearen artean. Orduan hori ikusten dugu emakumeak praktikan hartzen duela pisu bat, bera ere agertu egiten delako eta behar delako bere hitza eta geratzen delako islatua, ez? Hori da, hori, ez, praktikan ikusten dena. Horrez gain, kontutan hartu behar dugu, kostaldean kokatzen bagara, eta nik kostaldeaz hitz egin nahi dut, gizonak askotan itsasoratu egiten zirela, eta denporaldi luzeak ematen zituztela herritik kanpo. Orduan, existitzen dira, Hondarribia, Donostia, Zumaia eta horrelako, Lekeitio, horrelako herrietan askotan agertzen dira senarrak emazteari ematen dizkion habilitazio orokorrak juridikoki jarduteko bere ausentzian nahi duen moduan. Egin behar badu zeo zer saldu edo erosi, egin behar badu ez dakit, edo zer gauza badauka habilitazio bat horretarako. Eta habilitazio horiekin ikusten dugu emakumeek gauza asko egiten dituztela. Ekarri dizuet adibide bat, hau Lekeitioko adibide bat da, Milia Oleakoaren adibidea. Milia Oleakoak, 1528an, aldean zuela bere senarrak, kanpoan zegoen senarraren habilitazio orokor bat, lizentzia orokor bat askeki jarduteko eta egiteko berak uste zuena zela egokiena etxerako, sinatu egin zuen bere alaba Maria Otsoalea Leaegikoa ezkontzeko kontratu bat, gizon batekin, Fortuno Etxanokoarekin, eta eman zion familiak Portualdean Lekeition zuen etxea, ezkontzari gisa alaba honi. Eta hori egin zuen Milia Oleakoak bere kabuz. Eta dokumentu horretan ikusten da nola Andre honek hartzen duen konpromesua, gutun horretan, sinatzen den ezkontza kontratu horretan, esaten senarra herrira itzultzen denean, Lekeitiora itzultzen denean, berak hartzen duela konpromesua senarrari betearazteko hitza eman dezan behartzeko. Eta esaten du, jo Milia de Olea, azken esaldian ikusten duzue, voy a hacer ratificar y otorgar este dicho contrato al dicho Juan Ochoa, mi marido, y de lo cumplir y mantener. Orduan, nik nahi nizuen erakutsi, apur bat nola legedia garai honetan nahiko zurruna den arren emakumeen jardun publiko edo juridikoarekin, gero praktikan ikusten dela emakumeek bai kostan eta bai barnealdean gauza asko egiten dituztela, eta badakitela nola mugitu eta existitzen direla zirrikituak legeak markatzen dituen muga horiek nola bait ebitatzeko, ez? Eta hau esan da, nik ez daukat denbora askorik, orduan egingo dudana da, apur bat ilustratu azaletik aukeratu ditudan hiru gai hauek, arestian aipatu dizkizu edanak, eta ilustratzen zertzela da batzuekin, bale? Orduan, banoa orain bigarren gaira, eta lehen esan dizuedan bezala, hitz egin nahi dut, garai honetan, Elkanoren garaian, Erdi Aro amaiera eta Aro Moderno hasieran, existitzen zen feminitate eredu idealaz. Orduan, feminitate eredu ideala. Garai honetan existitzen den feminitateari buruzko ikuspegi hegemonikoa, elite zibil eta elite elistiarretatik zabaldu egiten dena makina bat trataduetan, ideia misoginosi pristinduta dago. Hori, hainbat trataduetan ikusten dugu nola hainbat idatzik esaten dute emakumea lizunak direla, lapurrak direla, liskarzaleak direla, eta unek kritikoenetan ere sorginak direla, baina hau Aro Modernoko fenomeno bat da, sorginkeriarena, naiz eta Erdi Aroan ere hasten den. Orduan hori, emakumeak kritikatzen dituzte, gutxiesten dituzte, eta diskurso misogino hauen iturri badira hiru
bueno, hiru iturri daude, ez? Ideia misoginoak edaten dute hiru iturrietatik. Alde batetik dago biologia aristotelikoa, Greziakoa, berreskuratu egiten dena Erdi Aroa amaieran. Eta honek zer esaten du? Honek kontzibitzen du emakumea mas okasionatuz bat bezala. Mas okasionatuz da un hombre imperfecto. Gizon imperfektu bat fisiologikoki. Orduan hau, sarritan erabiliko den argudio bat izango da emakumeak gutxiesteko. Eta esateko gizonak baino izaki edo txarragoak direla. Bestalde batetik, Bibliako argudioak erabiliko dira. Ezagunak dira, ez? Pekatu originalean ebak izandako errua, edo gizadiaren sorkuntzan gizonak izandako lehen espena. Hau ere, askotan agertuko den ideia bat izango da garaiko trataduetan. Eta azkenik daukagu zuzenbide erromatarra. Lehen aipatu dut jadanik imbecilitas sexus ideia, eta bueno, implizituki erromatar zuzenbidean ideia hau aurkitzen da, eta bueno, pues emakumeak tutelatu beharreko izaki bezala ulertzen ditu zuzenbide honek, eta Erdi Aroaren amaieran ere berreskuratu egiten da. Hau da, esan dudan bezala, pentsamendu hegemonikoa esan dezagun. Honen kontra, existitzen dira ere diskurso kontestatarioak Erdi Aroan, ez dakit ezagutzen duzuen, baina 13-14 mendean sortzen da emakumeen kereia bezala ezaguna den mugimendu intelektual bat, batez ere zirkulo kortesanoetan eta garatu egiten dena, eta ideia misoginoen kontrako emakumen defentsa egiten duten hainbat egilek parte hartzen dute Europako herrialde desberdinetan, eta agian egilerik ezagunena edo ezagunenetako bat aintzindaria delako Cristina de Pizan da, berak idatzi zuen 1405 Le Cité de Dame, Damen iria, eta bueno, hor ikusten duzue bere liburuko miniatura bat, hor badaude emakume batzuk, ez, eraikuntza lanetan eta bueno, Cristina de Pizanek egiten duena da obra honetan hartzen ditu bai Bibliako, bai antzinate klasikoko hainbat emakume bertutetzuren figurak, eta kontatzen ditu haien lorpenak edo haien bertuteak, ez, eta bueno, egiten du horrela bere alegato bat emakumeen dignitatearen alde. Euskal Herrira ere heltzen da emakumeen kereia. Eta, bueno, ezagutuko duzu eztak, Bernard de Etxepare, 1555 argitaratu zuen lehenengo euskarazko liburua gizon honek, Bordelen, Linguae Vascon un Primitae, eta liburu honetan jasotzen da emazteen favore izeneko olerki bat, eta, bueno, ekarri dizuet pasartetzo bat olerki horrena, esaten du, Etxeparek esaten du, anitz gizonari bada Andres Gaizki erraiten, arizki eta desonezki baitituzte aipatzen, izilka egoitia ederrago litzate, Andrek gizonek bezi utzik ezin dadite. Hau da, izil daitezela horiek denak emakumeek espaitute zertzarrik egiten espaldin bada gizonek bultzatua. Holako zeo zer, islatzen du pasarte honek. Ordan, bueno, uste da, hizkuntzalaritzan eta lanean ari diren aditu batzuk esaten dute, agian Bernard de Etxepareren obraren publikazioaren atzetik egon daitezkela Nafarroako erreginak, bereziki Margarita Angulemakoa, bera ere idazle izan zen, oso zirkulo kultural aberats bat sortu zuen Nafarroako gortean, eta bere alaba izango da Juan Albret sustatuko duena Bibliaren publikazioa euskeraz, eta orduan horregatik hor uste da egon daitekela loturaren bat, eta honen atzetik egon daitekela Margarita Angulemakoa. Bueno, teoria bata. Orduan, marko honetan kokatzen da feminitate eredu ideal hegemoniko hori deskribatu nahi dudana, bale? Kontatu nahi nizuen lehenengo, zelakoa zen Erdi Aroko pentsamendua emakumeen ingurukoa, orain hasteko deskribatzen emakumeei
eskatzen zitzaizkien edo emakumeon kontsideratuak izateko erdi aro amaieran emakumei eskatzen zitzaizkien hainbat gauza. Ekarri ditut ezaugarri esanguratsu batzuk, iruditu zaizkidanak nire esanguratsuak, baina badaude beste asko, emakume onaren irudi horren atzean. Nik aukeratu dut kastitatea, debozioa eta karitatea, neurritzuak eta isilak izatearen eskaria, eta asistentzialak sendian eta auzoan. Eta saiatuko naiz azaltzen hauetako bakoitza zelan plasmatzen zen emakumeen errealitatean. Eta hasiko naiz kastitatetik. Bueno, kastitatea bazen bizi estadio guztietan zehar edatzen zen eskari bat, emakume batek izan behar zuen dontzeia zenetik, birgina zenetik izan behar zuen kastoa, nola birgintasuna mantentzen eskontzen zen arte, izan ere, birgintasuna eskontzaren aurretik galtzea, izan ziteken arriskutsua edo penalizazio bat izan zezaken eskontza on bat aurkitzerako orduan. De hecho, garai honetan, Erdi Aroaren amaieran existitzen da estuproa bezala ezaguna den delito bat, eta zertan datza estuproa? Estuproa da emakume birgin bati birgintasuna lapurtzea. Izan gezurrekin, izan eskontzeko promesak atzean daudela, eta hau zigortu egiten zen, hau da gizon bat, aurreratzen zenean emakume birgin batekin, emakumeak salatzen bazuen epaile baten aurrean, zigortu egiten zuten gizon hau nola, normalean kondena izaten zen, dote bat eman behar izatea, emakume horrek aurkiz esan nola eskondu eta norekin eskondu. Kastitatearen eskakizuna, emakume eskonduen kasuan, zuen ere eragina, izan ere, emakume eskonduek orientatu behar zuten sexualitatea edo praktika sexualak, seme-alaba legitimoak ekoiztera. Eta noski senarrarekiko fidelak izan behar ziren, ez pasuten patibuloan amaitu nahi, zer adulterioa emakumeen kasuan, bazen heriotzigorrean amaizezaken delitu bat, krimen larri bat zen adulterioa. Alargunei ere, sarrietan eskatzen zitzaien kastitatea mantentzea, bere senarra hil ostean. Eta askotan, senarrak berak egiten zuen testamenduan, eskari hori luzatu Andreari, eta hemen jarri dizuedan adibidean, 1507ko adibide horretan, ikusten da oso garbi. Juan Pérez Kanpiazela Oñatiko merkatari bat zen, eta orduan esaten zion Juliana Okarizkoa bere Andreari, que si por caso de ventura Juliana, mi mujer, quisiera estar sin casarse por mi honra y por su honestidad, que en tal caso mando que ella sea señora de toda la hacienda que yo dejo. Hau da, bere senarrek ematen zion, bere ondasunen gaineko usufruktoa. Horrez dut jarri, baina horren ostean dator. Pero como se case, claro, ez dauka nire ondasunen gaineko inolako eskubiderik, eta bakarrik dauka berak ezkontzara ekarritako dotea. Y que se busque la vida. Orduan, kastitatea zen emakume bertutetzuen edo emakume honen ezaugarri garrantzitsu bat. Beste bat bazen debozioa eta karitatea. Emakumeen kasuan, espero zen, emakume ideal batek izan behar zuen debotoa eta karitatiboa. Eta binolakotasun hauen estimuaren zantzuak ikusten dira garai honetan herritarrek duten apresioan erlijioso profesionalekiko. Komentuetan bizi ziren mojekiko, askeki elkartu eta beata komunitateak eratzen zituzten emakumekiko eta eliza eta ermitak zaintzen zituzten zeroekiko jendeak apresio handia zeukan. Eta mojak ez, zituzten bestelako ingresoak, baina beatak eta zerorak askotan bizi ziren herritarrek egindako
diru ekarpenetatik, limosnetatik eta donazioetatik. Orduan, debozioa eta karitatearen estimuaren isladetako bat hori da. Beste asko kontatuko ditut, beste inoiz. Rafak ez didalako denporarik ematen gaur. Beste elementu bat, emakume on bat izateko, laguntasuna eta sorospen praktikak agertzea zen, bai familian eta bai auzoan. Garai horretan, Elkanoren garaian, ospatu egiten zirenean bizitza pribatuko hainbat kontu, ezkontzak, hiletak, jaiotzak, emakume protagonistak behar zuten joan lagunduta emakume askotaz. Gaur egun, imaginatu dezakezue, ez dakit, jaiotza batean datozela 20 emakume bizit, baina garai horretan horrela ziren gauzak, eta hori estimatzeko gauza bat zen, kortesiazko bizitak oso estimatuak ziren. Orduan, hori, adibidez, emakume bat erditzen zenean, ohikoa zen, senideak eta auzokideak emakumezkoak bere etxera joatea, eta ez joatea ofensa bat zen, ofensa bat gisa interpretatzen zen. Orduan, diapositiban ikusten duzue, 1509an Bilboko kontzejuak argitaratu zuen udal ordenantza bat, eta hor ikusten da apur bat nola existitzen ziren praktika hauek, esaten du. Otro sí, que guarden la ordenanza de las mujeres paridas. Que guarden esta ordenanza, y que ninguna sea osada de convidar a más de 8 mujeres, y que otras ningunas no sean osadas de ir a andar en las paridas salvo las 8. O sea, Bilboko kontzejoak kasu honetan esaten du, que solo vayan 8, por favor. ¿Es? Claro, es que, eta eskontzen kasuan ez ditut, badaude horrelako adibide pile bat, eta eskontzen kasuan badakigu, eskontzek irauten zuten 3 egun Bilbon behintzat, eta lehenengo egunean 20 emakume eramaten zituen eskonduko zen Andreak, atzetik, sekito bat eramaten zuen. Hori bazen, ez dakit, prestigio emateko, eta karo, autoritateak, kasu honetan udal autoritateak, hasten dira apur bat larritzen, ze honek sortzen du iskanbila, honek sortzen du salaparta, eta ez dute gustoko salaparta, eta honek balio dit lotzeko emakume honaren irudi ideal horrek duen beste ezaugarri batekin, ekarri dudan azkenarekin. Salaparta eza eta izueltasunaren eskariarekin. Emakume bat ezin da izan salapartatzua. Miresten da asko emakumeak izatea neurritsuak, izatea isilak, lotxatiak, zalaparta eta liskarrak hori oso nahiko zigortuak daude, eta ikusten da alde bat legediak gizonentzako eta emakumeentzako garai honetan kausa hauengatik aurre ikusten dituen zigorretan. Ez dira berdinak. Bizkaiko foruetan adibidez, agertzen da delitu bat genero gramatikal femeninoan bakarrik agertu egiten dena, eta da el de las profazadas. Las profazadas. Zer dira profazadas? Profazadas dira kalean salapartan sortzen dituzten emakumeak. Bizkaiko foru berriak 1526an horrela definitzen ditu. Mujeres que son conocidas por desvergonzadas y revolvedoras de vecindades y que ponen coplas y cantares a manera de libelo. Egongo ziren bertsoak egiten, batei barre egiteko edo besteari barre egiteko, eta hori, hori, keno. Eta hau oso zigortua dago, Bizkaiko foruak ez du erregulatzen udal, Bizkaiko foruak egiten du, lurralde Bizkaia osoan aplikatzen da, eta ez da udal batek sortzen dituen ordenantza espezifiko eta detailatuta eguneroko bizitzako kontuietan sartzen, eta agertzen da delitu hau, izango zuen bere pisua. Orduan, karo, ideala, ni deskribatu dut, zelan emakume batek izan behar zuen kastua, izan behar zuen debotoa, izan behar zuen neurritsua, eta bar. Baina ni ziur nago, nik hitz egin dut, feminitate eredu
hegemoniko eta idealaz. Beste kontu bat izango zen, garaiko emakume errealak zelakoak ziren eta zer egiten zuten gaur egun bezala, ez gauza bata zer esaten zaien emakumei edo gizonei izan behar dutela eta egin behar dutela, eta gero beste gauza bat da zelakoak garen eta zer egiten dugun gutariko bakoitzak. Garai horretan exactamente berdina, ez? Nik idealean jarri dut arreta eta beste gauza bata hori, egunerokotasuna. Eta ja banau amaitzen ez dakit temporal betetik nabilen. Bale. Sortzi minutu, bale, ondo. Banu amaitzen, azkeneko bloke tematikora pasatuko naiz, eta bada emakumeen ekarpena lan munduan zentratzen den blokea, bereziki itsas testinguru horretan jarrita arreta. Bueno, lehenengo hasiko naiz esaten emakumeek asumitzen zutela lankarga handia, alde batetik etxeko lanak, lan erreproduktiboa eta lan domestikoa haien gain hartzen zuten, joan behar zuten iturrira hurbila etxea urez hornitzeko, merkatura etxea janari hornitzeko, errotara garia zehetzeko, arropak errekan garbitzera, ogia eraman behar zuten labera egosteko ez bazuten etxean laberik, eta, bueno, hori, gaur egun lan domestikotzat ezagutzen dugun hori, garai horretan intensoagoa zela argi dago, ikusten duzu hor adibidean nola, gaur egun heltzen gara etxera eta kalefa jartzen dugu, eta txispun baina garai horretan, egur bila joan behar ziren, zua pizteko, eta hor dago adibide bat, ez? Ispasterreko emakume batena, Maria Ruiz Iresegikoarena, esaten zuen epaiketa batean, como muchas veces esta que depone, esta que habla, con otras mozas de la dicha villa, de Lekeitio, porque Ispastergoa da, baina Lekeition da bilneskамelanak egiten, se fue a por leña al término de Otoio, dala Lekeitio eta Ispaster artean dagoen mendi bat. Ordan hori, etxeko lanak emakumeen esku geratzen ziren. Bestalde batetik lan egiten zuten ere, askotan, iturrietan, kostatzen den arren ikustea testinguru hauetan, lan egiten zuten familia tailerretan eta familia negozioetan, harakin dendetan, zapatari tailerretan, eta hortaz gain, bazituzten ere batzuk ofizio autonomoak. Euskal iturrietan detektatu aldira emakumezkoek betetzen zituzten 30 ogibide baino gehiago. Izaten ziren okinak, labezainak, errotariak, udalpisuaren errentatzaileak, arrain saltzaileak, fruta saltzaileak, kandelagileak, neskameak, bla, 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 gauza pilo bat egiten zuten, lan munduaren esparruan. Eta sarreratza ikusita gero, nahi dut zentratu apur bat arreta portu testinguruan egiten zituzten eginkizunetan. Eta, hitz egingo dizuet, arrain salmentaren buruz, kaietan egiten ziren zamalanei buruz, eraikuntza lanetan, portuen azpiegiturak berritu behar zirenean edo egiten ziren lanei buruz, emakume bateiari buruz eta merkatari buruz, harin baten. Arrainaren salmenta. Arrainaren salmenta emakumen esku geratzen zen herri eta honen zantzuak daude herri askotako iturrietan, kasi Euskal Kostalde osoko hiribilduetako iturrietan, eta ezagutzen ziren regateras, peskaderas edo sardineras bezala emakume hauek. Batzuk egiten zuten tokiko plazan edo tokiko merkatuan saldu postu egonkor batean genero hau, eta beste batzuk egiten zuten tretzeria bezala ezaguna zen salmenta ibiltaria. Eta badugu konstantzia askotan oso ibilbide luzeak egiten zituztela, adibidez Durangon, Bizkaian eta Soraluzen Gipuzkoan badago konstantzia kostatik heltzen ziren arrain saltzaile hauei buruz. Aurrera. Zamalanak kaian. Gizonekin batera egoten ziren emakume asko karga idezkarga lan hauek burutzen,
Eta ekarri dizuet, Lekeitioko kontzejuaren kontabilitatean 1509an agertzen dena ipu bat, eta asko daude horrelakoak, bai? Eta hemen ikusten da zelan emakume batzuk, trajimos de la rentería de Ondarroa unas tablas grandes de nogal y 600 tablas de acequia y 233 tablas de castaño y los trajimos en la pinaza, en la barca de la... Bueno, está aquí. Claro, ni ya... Hemen aditu bat dau. Está aquí. En la pinaza del abad de Soluarte, y eran en la pinaza para cargar y descargar esas tablas de nogal. Eran 6 hombres y 2 mozas para cargar y descargar. Vale? Orduan, emakume parte hartzen dute hori kaietan dagoen merkantzien garraio guzti honetan. Gero, portuetako azpiegiturak, lehen esan dut, berritu behar direnean edo eraiki behar direnean, emakumeak ere topatzen ditugu lan hauek egiten. Gaur egun, hori, igual apur bat, ez da oso ohikoa, ikustea emakumeak eraikuntza lanak egiten. Gehienetan gizonak egoten direlako, esparru horretan lanean, baina Erdi Aroan daude obra guztietan emakumeak. Nik euskal iturrietan topatu ditudan obra guztietan emakumeak daude, beti. Eta ekarri dut adibide bat ere. Hori, Bilboko kontzejuak 1512an, Areatzako dikean egin nahi izan zuen berrikuntza bat, eta orduan, karo, daude horren gastuak konserbatu egin da, kontabilitate hori. Eta hori agertzen da, hemen ikusten duzuen aipu bat, non ikusten den emakumeak egiten dituztela hainbat gauza. Normalean, horretan emakumeak kontratatzen dituzte lan eskumerke gisa, eta agintzen zaiena egitea da, garraiatzea behar diren materialak, izan oholak ikusi dugun bezala, edo izan karea, edo izan ura, batetik bestera. Hori da egiten dutena gehienetan. Eta lan kualifikatuenak, horiek gizonek egiten dituzte. Hemen pasarte honetan ikusten dugu, ez? Para limpiar la ribera del portal de Velosticalle y quitar las piedras para que se cargase en seco con la basura del CAI y la piedra, 3 mozas. Cogimos a 3 mozas y les dimos el salario, ez? Horiek dira jornalak erregistratuta daudenak. Orduan, hemen ikusten da nola egon ziren emakume batzuk moviendo piedras, prestatzen apur bat obra hori egiteko terrenoa. Gero, otro día, 2 hombres y 2 mozas a lavar primero y después a apañar piedra. Para prestatzera, sarria. Otro día puse 3 mozas a apañar la txirta, da la grava, gruesa de los caminos de la ribera, apur bat, bide batzuk nivelatzera edo gravarekin, y otro día a limpiar la viscosidad, 2 hombres y una moza. Orduan, obretan, ere badaude, portu inguruetan emakumeak lanean. Bateiariak, ezagunak dira, Bidasoan, Hondarribia eta Hendaya artean aritzen zirenak, eta Pasaia, las bateleras de pasajes, badaudelako olerkiak, haien inguruan eta, baina, Euskal Herriko, Euskal Kostako beste herri batzuetan zeuden emakume batzuk, txalupa txiki baten jabe zirenak, eta bai persona edo bai merkantzien garraiorako zerbitzua eskaintzen zutenak. Eta Plentzian adibidez, badakigu, 1486ko iturri baten bidez, udalak egiten zuela, kontzejuak kontratatzen zuela herriko bateiaria. Eta horregatik ematen diote bere soldata. Pague a la 800 maravedís a la batelera. Eta ja amaitzeko, merkatariak. Merkatariak ere, badirelako Euskal Kostan protagonismoa lortzen duten emakume batzuk, eta itsasgintzaren bultzada ere sustatzen duten agenteak direla uste dute esan dezakedala. Orduan, emakume batzuk badira garai honetan, Elkanoren garaian itsasontzien jabeak, beste batzuk jabeak ez, baina bai egiten dutela finantziazioaren esparrutik sustatu edo armatu edo pleitatu itsasontziak, atzerriko portuetara eramateko salgaiak.
adibide asko ditugu, hori, Mundakan, Donostin pilo bat herrietan. Eta nik Lekeitioko adibide bat ekarri dut, Mari Juan Mezetakoa, da adibide honen protagonista, 1510ean eman zuen bere testamentua, hau bazen Inigo Arteita, personai famatu horren arreba. Eta bere testamentuan Mari Juanek esaten zuen: mando a mis hijas que partan a medias la octava parte que tengo y me pertenece en la nao de San Sebastián de Jauregui. Osa, badauka, nao baten zati bat, horren jabe da, con sus ganancias y los dineros, y la parte que me pertenece en la armada de la carabela de Juan Martínez de Ormaegui, o sea, que ha armado una carabela. Eta bla bla, o sea, baditu horrelako, o sea, ikuste, eta gero gainera esaten du, interesgarria da, amaieran esaten du, y tengo las cuentas en mi casa de todo lo que tengo puesto. O sea, Andra honek dauka kontabilitate liburu bat. Igual berak ez daki idazten, zehau asko gertatzen da, emakume merkatariak, nik aurkitu ditut kasu batzuk, ez dakitenak sinatzen. Orduan, bueno, pues, gestore bat eukiko dute ondoan, edo baten laguntza izango dute hori irakurtzeko, baina Andra horrek bazituen liburuak bere kontuekin, eta hori pleitatzen zituen itsasontziak, parte hartzen zuen hainbat negozioetan. Eta, bueno, gero ekarri duan azkeneko adibidea, eta ja honekin isilduko naiz, amaituko dut, bada beste kasu bat, zeinan ikusten den Zumaiako Andra batek, Maria Argaianek egiten duela tratu bat merkatari bretoi batekin. Eta kasu honetan, Maria Argaianek, Francisco Liengoa da merkatari bretoia, sinatzen dute biokontratu bat, eta Mariak, Andre Zumaiarronek, hartzen ditu tipoaren 152 gari anega, eta hartzen du konpromesua gari hori saltzeko. Arek esandako prezioetan, Euskal Lurretan. Eta imaginatzen dut berak irabaziren batera emango duela, eta beste pate bat emango dio itzultzen denean bretoiari. Eta hori agertzen da horrela sinatua kontratuan. Orduan, pues bueno, laburpen gizara, eta ja isiltzeko benetan, bakarrik esatea, hori, Elkanoren garaiko euskal emakumeak hori, mugak jarduteko alor publiko juridikoan bazituztela, baina ahalmenak ere, kontatu dizuet bazituztela, eta nolabait askotan daukagun erdi aroa maiera eta garoi honi buruzko emakumeen menpekotasun egoera horri ere buelta eman alzaiola, ahalmenei buruz ere hitz egin daitekelako. Gero hori, feminitate eredu zurrun bati egokitzeko eskaera egiten zitzaiela, baina bat etaki kalean egunerokotasunean zelan ibiltzen ziren, gaur egun gertatzen den bezalase. Eta, hori, lan ekarpen zabal bat egin zutela itsas testinguruan edo kosta inguruan, eta nolabait Euskal Herria itsastarreko itsasgintzari eta itsasgintzaren garapena haien ekarpena egin ziotela haien funtzio propioetatik. Eta beste barik, honekin amaitzen dut, espero dut lortu izana Elkanoren Euskal Herri barneko bidai honetan nire aportazioa ipintzea, eta espero dut interesgarria izana, eta besterik gabe, eskerrik asko arretagatik.